Katutxo polit bat ikusten ari naizela uste dut. Baina, nola liteke? Mendian gaude? Antza denez, etxeko katuak ez dira hain etxekoak. Edo hori behintzat ondorioztatu dute Doñanako Estazio Biologikoko ikerlariek. Ikerketaren helburua hurrengoa izan da. Etxeko katuen habitat naturaletan sartzeko eta kontserbazio espezieekin elkar eragiteko gaitasuna neurtzea. Neurketarako 74 katuri GPS-dun lepokoa jarri zioten, eta ikusi zuten 142 etxetik 50 metrora zegoela, baina katu batzuk 2 kilometro aldentzen zirela euren etxeetatik. Azken horiek normalean katu gazte eta esterilizatuak ziren, mendi, parke edo basoetatik gertu bizi zirenak. Txango horietan, etxeko katuak basakatuekin elkartu izan dira, elikagaiengatik lehiatuz eta parekatuz. Espezie autoktonoen biziraupena arriskuan jarriz. Horrexegatik, ikerlariek katuen irteera kontrolatzeko eskatu dute. Beraz, katua baduzu eta aspaldi ez bada etorri sofa urratzera, etxinguruko parkera atera. Eta ondo begiratu,